Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Osasun saileko gomendioi jarraituz, gure programazioa pixka bat moldatu behar izan dugu, baina hala ere aurrera jarraituko dugu. Beraz, has gaitezen. Has gaitezen gaurko komunikabidetako azalak aztertzen. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, kontabilitate berriak 340 lagunetara igo du koronavirusagatik hildakoen kopurua Nafarroan, haietako 24 azken egunean. Argazkiaren bidez, aldiz, atzo osasun eta gizarte langileak test azkarrak erabiltzen hasi zirela nabarmentzen du. Horretaz gain, koakzioaren ondoren damutzea datorrela azpimarratzen du Noticiasek azalean. Eta Foruzaingoa, errotxapean supermerkatuko langile baten aurka egindako mehatxuak ikertzen ari dela jakinarazten du, orain barkamena eskatu duen arren. Bestalde, jarraituko dut orkestra berriaren bertsioa egin dutela aipatzen du, ongintzazko xedeekin. Gainera, Foru Gobernuak udako kultur programazioari eusten diola jasotzen du azalean, baita kirolarloko diru laguntzek ordaindutako jarduera burutzen den egunera luzatuko dituztela epeak. Kirolatalean, Enrique Martín Monreali egiten dio elkarrizketa gaur komunikabide honek. Horretaz gain, Anaita, Aniz teknikariarekin ados dagoela ere aipatzen du, eta kontratua ez zabaltzea adostu dutela. Bukatzeko, 85 urteko kaskanteko bizilagun batek, 37 egun ingresatuta egon ondoren, alta hartu duela nabarmentzen du. Diario de Navarrako titularrak, mugikorren aztarnek, 10 Nafarretik 7 konfinatuta daudela erakusten dutela dio. Argazkianen bidez, herritarren txaloak goraipatzen ditu gorroto mezuen aurrean. Gainera, egoitzekin datuak bateratu ondoren, guztira Nafarroan 340 pertsona hil direla jakinarazten du. Horretaz gain, Iglesiasek gutxieneko errenta azkartzen duela ere jakinarazten du egunkari honek, gobernuan banaketa eragiten duen arren. Bestalde, Iruñeak eremu urdina eteteagatik 1.000.000 € galdu dituela aipatzen du. Eta bukatzeko, Nafarroak Espainiako Futbol Federazioak proposatutako futbol ez profesionalari buruzko proiektuari argi berdea eman diola nabarmentzen du. Gara egunkarira pasako gara orain. Albiste nagusia, Nafarroan datuak bateratu eta hildakoen kopurua 130 dela da. Gainera, gaurko alean, mediku infektatu baten hitzak jasotzen ditu garak, 26.000 sanitario baitaude kutsatuta estatuan. Bestalde, diputazio iraunkorak gehiengoak baloratzen dituela eta, analisia eskaintzen du komunikabide honek, baita Kataluniaren eta Estatuaren arteko talkaren inguruko erreportaia ere. Horretaz gain, autonomoen egoeraren inguruko kronika dakar gaurko garak, baita Melillako zetiaren inguruko erreportaia ere. Bukatzeko, Arrigorriagan langile bat lan istripu batean hil dela jasotzen du azalonek. Berria ikusten jarraituko dugu. Albiste nagusia lehen lerroko biktimei eskaintzen die, hildakoen 162 zahar etxeetan bizi baitzen. Horretaz gain, Euskaraldiak etxeetan eragiteko dinamika bat hasiko duela ere jasotzen du azalonek. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, Nafarroako gobernuaren arabera eta egoitzetako heriotzak ere kontuan hartuta, hildakoen kopurua 340 dela da. Horretaz gain, ekologistak martxanek gobernuaren ordezkaritzak baratze ez profesionaletan ereitea eta landatzea galaraztea kritikatu duela ere jasotzen du komunikabide honek horri nagusian. Gainera, koronavirusak eragindako egoera kontuan hartuta, Iruñerriko herri eta auzo desberdinetako bizilagunak babes sareak antolatzen aritu dira. Auzokideak laguntzeko asmoz. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta xaboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnaz sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara,
etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste zalantzarik baduzu, deitu 948-290-290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Goazen orain, gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, ezegonkortasun apur batekin jarraituko dugu. Hegoaizea ibiliko da, eta maksimoak 23-24 gradu ingurura iritsiko dira Kantauri isurialdean eta 19-20 gradu ingurura berriz hegoaldean. Zeruan, hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira, eta une batzuetan, batez ere eguerdi inguruan eta arratsaldean, hodeiak trinkoagoak agertu eta zaparrada trumoitsuak botako ditu. Leku batzuetan ia ez du bustiko, baina beste batzuetan zaparradak handiak izango dira. Bihar, larunbataren bigarren zatian, ezegonkortzera egingo du beste behin. Goizean, ostarteak zabalduko dira eta hegoaldeko haize ahula ibiliko da. Era horretan, temperatura maksimoak iparraldean apur bat jaitsiko diren arren suabeak izango dira. Eguerditik aurrera, haizea iparraldetik finkatzen joango da. Hodeiak ugarituko dira eta zaparradak botako ditu, puntualki trumoitsuak izan daitezkenak. Ekaitzak jotzeko probabilitatea ekialdean handiagoa izango da. Eta igandean, zerua oso hodeitsu egongo da eta temperaturak behera egingo du. Haizeak ipar mendebaldetik joko du. Behe hodeiek zerua estaliko dute eta temperatura 15-17 gradu inguruan geratuko da. Horrekin batera euria egingo du, batez ere Kantauri isurialdean. Goazen orain, gaurko eguneko efemeridekin. 1780-ko apirilaren 17an, Benjamin Franklin politikari, zientzialari eta asmatzaile estatu batuarra hil zen. Gainera, gaurkoa bezalako egun batez, baina 2008an, Rosario Dinamitera, benetan Rosario Sánchez Moraren ez izena, Espainiako Gerra Zibilean borrokatu zuen milizianoa hil zen. Horretaz gain, duela 10 urte, 2010 urtean, Edurne Pasabanto Losarrak Anapurna igo zuen, eta bere 13.800koa izan zen. Ta bukatzeko, gaurko egunez, baina duela 6 urte, 2014ean, Gabriel García Márquez idazlea hil zen. Kaixo, egunon, Gloria. Hola. Hola, baita zuriren. Zer moduz? Ongi, lanien harrapatzen diazu eta ongi, agitzen di. Orduan zu lanean zaude momentu honetan. Bai, lanean hasi ginen hasi artikan, normal, eta momentu segitzen dugu ongi, normal, bai. Baina egin zenuten hori, geldialdi bat, ez? Aste pare bateko, ala... Errantzutenean agindua gelditzeko enpresa guztiak, pues, beharrezko apetzirenak, da, gelditu ginen, hor gelditu ginen diru egu, baina gero errantzuten baita importazioan, exportazioan, horiek lan haiten hau zutela, eta gu iparralde lan haiten dugunez, gehien bat uneko laroi tamarra egal, da, hasi ginen lanean, eta lehen bizian, pues, gai, lana pues erdi purdi egun erdia horrela pizko bat motel samar eta gero ja aste santua heldu zenez ba aste santua pasatu da aste artean has botatu ginen eta txalo normal eta momentuz ongi baduzu bai lana badago eta ongi eta neurri bereziak hartu behar izan dituzu lan egiteko orduan. Ez ditugun neurri berezirik hartu, bakarri, bueno, guantiak ikusten duzu, baina hemen adibidez ni ofizinen ni bakarrik nago. Nire onduan bada bertzegela bat, han nire nagusi egoten da, gaude bakarka. Eta gero langileak, ibiltzen dituzte maskarillak, eta gero bueno, lanan beharra da, beste kasko batzuk eta da, eta iorek ere daude toki berezietan. Ez dire bat bestien onduan. Distantzia handia dute bat beste ondotikan. Orduan, printzipioz ez dugu beste neurririk hartu. Eta
Hori bakarrik, ez dugu beharrik izan, zeren eta gure lanpostua dago bakarka. Orduan ez dugu beharrik. Ez dago arriskurik, ez? Kutsatzeko orduan, zuen artean. Ez, hombre, eta gero ikusten dut, klienteak gutxi etortzen dire. Eta etortzen diren gutxiak, horiek, beren maskarillak hartzen dute. Orduan, ikusten dut, saiatzen dire, ez dut ditzen. Gurekitik solasten dire, eta orduan momentuz, ongi. Bai. Eta produkzioa berdin mantentzen duzue edo gutxiago saltzen duzue orain? Hombre, fisko gutxio bai nabaritzen da. Ez dugu nabaritu bain kanbio handi batez, baina gutxixo bai. Baina, bueno, izan biharrian pues ez dakit, laro gaita marra bat edo dela, nabarituko dugu, baina ez diferentzia mundila. Osea, iparalden lan egiten dugunez, beti aktibitatea segitu dugu. Nabaitzen dugu ez direla tortzen klientiak onak. Ezin dute, klaro, guain gainera fronterak itxilak daude, partikularrak ezin dire etorri. Gero gaur egun badire emailak eta WhatsAppak, orduan horren bidez, pues, pedidu egiten dizute berdin, eta guk transportiak egiten ditugu paralderak orduan eramaten ditu harriak eta normal. Eta harginak bai etortzen aldire, orduan baten bat beti etortzen da eta bestenak eramaten diogu orduan. Segitzen dugu nahiko normal, bai. Eta konfinamendu... Dugu suerte dugu nabaritzen hainbeste. Eta beldur zarete agian konfinamendua amaituta gero etorriko den krisi ekonomiko horretaz edo? Egi jarraitzeko ez. Ez dugu beldurri. Pentsatzen dugu, konfinamendua akautzen denean, orain dikain gehiago normaltasunera voltatuko garela. Orduan hasiko dira, iparalden badire, enpresa handiak, haunit itxiak. Orduan irekiko ituzte, eta hasiko dire lanean pentsatzen dut nik, pentsatzen dut, ezak, normal. Guk, ez dugu beldurrik horreri, ez dut uste. Hori, uste duzu orduan zuei ez dizuela eragingo, ez horrek? Ez, nik ikusten dut gehien bat, pues igual, japetxak eta ostatuak eta pues, edo tiendak, horiek bai, ez, gostako da. Zeren eta azkenean da, jende biltze pila bat, orduan hor bai gostako da, minon gure kasuen, ez dugu uste, ez. Eta gero lanik dugu, enpresak eta partikularak ere biek, orduan, eta hemen gaude mendian, eta gaude du bakarri, eta nahiko gara espazioa uniz, orduan ez dugu uste, ez daki, ikusiko dugu, aber gerotze pasatzen den, baina ez dugu uste. Eta hainbeste, bueno, hain harreman estua izan da iparralderekin, ezagutzen duzu ere hango egoera, eta ezagutzen dituzu han hartu diren neurriak, agian hemengoekin konparatuz desberdinak edo? Ez, konstrukzionien ez dakit zein horriak hartu zanen dituzten, baina ez dut uste emengo desberdina. Eta gu relazionatzen gara, pues, konstruktoreakin. Eta horiek ez, lan iten, oza, debekatu dutenia lan itea, pues, utzi dute. Eta utzi dutenian asitzera, ba, hasi diren normal. Eta azkenean, gu bezala. Distantzian mantentik, eta guantiak eta maskarillekin besterik ez. Ta, hori esan dute, eraikuntzarena izan dela gian azkarren itzuli den sektorea lanera edo, ez? Aipatu dute. Bai, ala da, klaro. Zeren eta azken zinean, gehien bat kanpoan ari zara. Ja, orduan ez dago arrisku hori, ez? Kontaktuan egotekoa. Hori da, eta gure kasuan dire etxe partikularetan. Ez da, adibidez, pues, bloke, piso bloke batean, edo horrela da, etxe partikularak dire. Orduan dauden langileak, eta gaur egun ere ikuntzan, langileak pues dire, irudo lau, hamiz, joz, ez? Orduan, beren distantzia mantentzen dute, eta etxe partikularra ez da egiten inor, maske, etxe da. Distantzia da manten dituzkero, jazta, ez dago. Eta, ez duzu uste agian, egoera hau eta gero, jendearen egoera ekonomikoa ere nolabait okertu egingo dela, eta orduan adibidez eraikuntzak ez duela inbeste indar izango? Ez duela inbeste eraikiko? Hori igual bai.
Hori da, hori igual bai, guen momentuan ez dugu nabaritzen eta eti duritzen, baina igual zukerraten duzuna arrazi duzu. Claro, azkenean etxabatean ez da ingresorik sartzen, jendeak ezin dut agatu, claro, logiko. Igual hori bai, a ber, ez dakit ikusi dugu, baina nik ez du sumatzen hori. Gure kliente partikularretan segitzen dugu egiten, eta ez diet sumatzen hori. Bueno, hobe. Baina, bueno, agian igual dugu. Bai, arrazu duzu. Hortaz, ikusi dugu hau gertatzen ari da, eta bueno, postaiz, eragin pixkot egin ditu, baino ez hau nitzorun aldeotatik konten gaude. Bai, nola segituko dugu, momentu nik ez du sumatzen hori. Ai, ez ez du lanik, ez ditugu sumatu, lana, nola zen da, ez dugu inbiar lana uzeren, eta eske ez dakigu nola ziko garen lanean, eta ezingo dugu pagatu aldien, ez dugu sumatu hori. Lanak segitu dire berdin. Eta, azte txantu eta botatuta gero, klientea deitu digute, bueno, noiz zeldu zate lanera, lanean, lanak egin behar dire eta segitu behar dugu. Ez dugu sumatu bertzi, alderantzizko ez dugu sumatu. Inork ez du erran, lan bat atzera botatzeko ez du, eik elditu zeren eta ezin dugu, hori ez dugu sumatu. Horren, abel, nola segitu, duen, klaro. Ba, ikusi beharko da. Baina, prinzipio zer duen, zure etorkizunerako ikuspuntua positiboa da, ez? Ah! Ui! Batatu, deri basatu! Ja, ikusi dut! Ez da, ja. Barkatu zerraten zen ida? Bai, orduan, zure etorkizunerako ikuspuntua positiboa da, ez? Ni, bai, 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 bai. A ber... Daba, lasai. Txinduko da. Baina ikizu, bakarri nago, eta hori da, bueno. Baina, hori, nire ikustunko positibu da, bai. Bai. Suertia dugu. Bai. Ba, ez dakit zerbait gehiago aipatu nahiko zenuken? Ala, besterik gabe hemen utziko dugun. Ez, gure aldetik, ba, hori. Ongi gaude, lana badugu, konten gaude, pena dugu, pena da beti, ba, ez direla denak igual, ez? Eta beti, kezka hori dago, nola hasiko da asunto, nola segituko du, ez dakizu, nola eragin du, ba, zukerran duzuna, igual, jero, konfinamendua kitu eta, igual ez da gehiago da joaten lana, igual ja hor gelditzen da, osagian, igual bai, ez dakigu. Nire ikuspuntua ona da, momentuz ikuspuntena hemen, ez dakit, a ber, horra segitzen duen, eta a ber dena bukatzen den, eta normaltasunera bukatzen garen denak, ez dakit. Bai, ba, espero dezagun horrela izatea. Hori zion, bai, besterikan, ba ez, hemen gaude, eta gustora, eta bueno, pues a ber. Bai, ba, mil esker. Azkenean, bai, azkenean hori, neurriak hartu, pues, evitatzen ditu bestea kontaktiatia, eta bueno, azkenean errespetatu behar gara elkarreri, ez, ez dago besterik. Hori da, hor dago asuntua pentsatzen dut. Bai. Ba, mila esker, Gloria, kontatzen batik zuen esperientzia eta ongi jarraitzea ere, guztiak. Hori, eskerrik asko zuheri eta nahi zuen arte. Ongi zahen. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta xaboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnaz sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948-290-290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, egunon, Laura, zer moduz? Egunon, onki, hemen, lan pixkote egiten. Bulegoan arrapatzen zaitugu? Bai. Aitu denetan, bere senarra oporretan dagoela, bulegora bajatago probizten dut pixkot. Eta zu, arkitekto bezala egiten duzu lan?
bai, bizutzen gara bilankide eta beste lagun batekin lanak partekatzen ditugu eta hiruen artean pues arkitekto lanak egiten ditugu bai proiektuak eta bat. Eta zuei nola eragin dizue konfinamenduak? Gelditu behar izan duzu lana edo moldatu, zerbait aldatu? Bueno, me marchó la mujer de cantinera, pues chiquitik lan egitea erabaki genuen, eta obra batzuen azkeneko bisitak egin nituen, eta ja orduan, ba, bitxak bere lanak egiteko tresnak hartu zituzten, eta etxera eraman genituen. Bai, nabaritu dugu. Aldatu dugu, telefonoz eta e-mailez gure artean komunikatzen gara, baina ez da gauza bera, ze gu gauza asko paperian eta krokisekin lantzen ditugu. Bueno, baina behintzat lanean bai jarraitu duzuela, ez? Naiz eta etxetik izan, ez duzu gelditu behar izan jarduera edo? Hori da, proiektuak eta bar, bai, horiekin segitzen dugu, ze ordenagailuak, pues, etxera eraman ez gero, lana berdin berdin egiten dugu. Gauza da, pues, obren segimendu horiek ezin ditugu lagin. Komplikatu egiten da. Dena den, baitere, obra gelditu direnez, pues, hori be, nabaitu dugu eta mantxotu dira gauza hauek. Orduan, baina, zuen lanaren volumena edo, jeitsi dela esango zenuke, orduan? A ber, lanberdiak ez dira esartu, martxotik ez dira esartu lanberdirik. Eta gure ritmoa ere, rutina moztu denez, bai, nabaritu dugu tikitu dela. Zer, azkenean, etxetik lan egitea, bai, erresa da, bino, aurrak hor garde, eta zure parejak ere, lan egin beharra du, hori nantolatu beharra gara, bertzu modu batean. Eta etorkizuneari begira, uste duzu eragina izango duela? Bueno, krisi honek, konfinamendu honek. Pues, egiaren dena zalantza bat da, momentu honetan. Erraten bate krisi honen dela, baina mahi gainean ditugun proiektuak ez du inork erran pues, atzera botatzia, do, mesedez, pues, gelditzea, ezik eta justo kontrakoa. Dena kerrata duen, jo, zerpena orain ikan etxina presta zitzatia. Zerpena birraitzea ez egin ez eta orain ikan. Ze, konfinamendua, pues, desberdina izan entzen. Etxe izan ezkero, edo birraitzea izan egin izanea, zo, bai. Orduan, prinsipioz badirudi mantenduko direla, ez, proiektuak? Bat, espero dut, baina prinsipioz bai, hor da denak bai. Baina gero tenen zutenan berririk ez sartu eta eguzte jendia pues, esperoan dagoela, zer gertatzen den. Bai. Eta uste duzu etorkizunean agian proiektu kopurua murriztuko dela? Hain eguzte du baietz, bai. A ber, jendia egon behar da, pues, zalantza horrekin, esperuan, aber, urrengo hilabetetan zer gertatzen den, ez dago gure esku, orduan, jende asko, nik uste dute, espetuko dula, aber urtea nola joaten, horren arabera, pues, animatuko dutera, edo ez, nik usiko dugu. Eta kezkatzen zaituzte, agian, etor daitekeen egoera hori eta ez jakintasun hori, ziurgabetasun hori, ez? Hala baita. Bai, hori beti, bai. Zer, gure sektorea beti da sufritzen duen lehenizko sektoretako bat. Azkenean, obrak dira, guri, bai, obrak dira, gure mundua, eta horrekin, pues, gure nahi zen dugu. Obrak beti da joaten badira, pues, gure gaiekin, atzatik. Eta zuek noiztik zabiltzate lanean arkitekto bezala? Ba, gure bulegoa sortu genuen orain dela 8 urte. Justo krisi, lehenengo krisian. Orduan, beste krisi hori ere bizi izan zenuten?
Euskalun bizi hasieratik, guazi ginen ja bizi duen bukaeran, erran baterako. Eta bukotik ia garen ez, mugitzen dira, lan tikiak mugitzen dira. Eta gure ikusten da, krisietan, behin sufritzen dut dira, oso obra handiak dira, horiek dira giltzen direnak. Espero dugu, krisia ongi eramatea, nola batxere, mandatuko gara, zaiatuko. Eta noiz uste duzu itzuliko zaretela modu normal batean edo lan egitera? Ausartuko zinateke horrela esaten? Iberik ez. Nik uste, lenguan galdetziaten gauza bera, obra batera, noiz hasten altziren, eta bat, esken dena duda bat da. Ez dakigu. Ze astero aldatzen ari dire legiak eta konfinamenduen limiteak eta bar, orduan gaur espero gabe astero, irakurtzen ditugu berrekoak eta duda horrekin, zelantza horrekin. Dena den, esan duten ez, eraikuntza da indar gehienarekin edo itzuli den sektorea, ez? Orain konfinamendu dut agero. Ja, orain, aste honetan, orain zuten ja eraikuntzan astena egingola, eta bat, bineo, taiaraz, autonomoak jorten aldera horretara, bineo bere lankideak ezin gura joan, da bire, rekisitu pila bat, eta zaila egitenak eda, ritmo normal bat hartzea, oso zaila. Orduan ez da erabat normalitatera itzuli oraindik, ez? Ez. Eraten dizuten aurra batera joateko, foralei deitu behar izan dugu, jakitzeko, autonomoak bere langileak eramaten aldituzten, edo ez. Eta gehienetan erran digute ez, orduan langileak jarren ditzen dira, eta autonoma aurrera joaten alda, oso zaila da. Eta gremio askoek, bihar dituzte graien langileak pisoak altxatzeko, eta bar, ritmoa pila mantxotu da. Eta... Ez da berdina. Eta neurriak ere hartu beharko ziren, ez? Segurtasunak, distantziak mantentzearena eta guzti hori. Hori da, baita ere. Orduan, lokaltxiki batean eta pisoetan ezin dira lanak egin, minio. Adibidez, lokaltxiki batean lan egiteko, distantziak mantendu beharrak, eta segurtasuna, eta bar, aplikatu behar baldin baduzu, ezin duzu lanak egin, ezin dituzu. Adibidez, bide bat altxatzeko, edo desmontatzeko, bien artean edo iruen artean egin behar diren lanak, ezin dira orain planteatu. Orduan, bueno, pixka bat bir moldatu duzu, ez, egin beharrikoak, eta... Bai, bueno, obra handiak gelditu dira, eta, bueno, horren esperun gaude, a ber, noiz sartzen aldiren langileak, eta bar. Eta, bueno, espero dugu horrek, domino efektu bat ez izatea. Ze, gremio guztiak denbora batzuk finkatzen dituzte, lanak aurrera eramateko, eta gero lanak bilaketzen joanen dira. Bueno. Poieki, bai, behintzat, positiboki zabiltzate, ez? Eta ongi ikusten batzu egoera, nahiko ongi. Egoera honen barruan. Bai, a ber, ni barakitza, pesimista ez nahitzela, hori beti bulegon erratzenate sobera optimista nahitzela, eta, bueno, nahiko ongi ikusten dut, a ber, zelantza baditugu, eta kezka hori beti, bineo, orain goz, pixkanaka hasten bagara, eta lehenbiziko agualdik magara normalitatea gara gueltatzen, zongi, konten ikusiko gara. Bai, gainera optimismoa beharrezkoa da, ez? Bestelare, hasten bazara egian pentsatzen etorkizunean ez du inor zutokionera eramaten horrek. Hori da. Bai. Beharrezkoa da. Momentu honetan, batez ere. Ez dakit zerbait aipatu nahiko zenuken, horrela mezuren bat bidali edo zerbait esan. Bueno, ez dakit zen, ja, mezu pila bat emana bide, gino, bueno, bakit momentu horrek pasatzen ari garela, eta orain dut momentu txan pasatuko ditugula, gino, nire ustez, santzin erateko garela, denon artean,
eta laguntzen bagera, bertze kristian bezala ateko garela. Ba, mila esker, Laura kontatzeagatik zein den zuen egoera, eta oso ongi jarraitu optimismoz, eta ja laister bukatzen den egoera arraro eta berezi hau, eta ongi doan guztia. Eskerrik asko zuen, esker, ongi zan, Laura. Eta zuen, gratze. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnaz sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 998-290-290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Orain, Tafallako zinegotzi den Xabier Alkoazekin hitz egingo dugu. Esan digunez, zonalde horretan COVID-19ko kasu ugari izan dira, baina dirudienez, egoera egonkortzen ari da. Orain, Tafallako zinegotzi den Xabier Alkoazekin hitz egingo dugu. Esan digunez, zonalde horra... Da, tan. Orain, Tafallako zinegotzi den Xabier Alkoazekin hitz egingo dugu. Esan digunez, zonalde horretan, koronavirus kaso ugari izan dira, baina badirudi egoera egonkortzen ari dela. Eta, bai, momentu hontan, zein zerbitzu daude funtzionamenduan edo zerbitzuen kontuan nola dago? Udal zerbitzuen kontua, bai. Ba, zerbitzu ia guztiak ari dira funtzionatzen, baina, ba, bai, ba, goera, ba, beste moduan bako batean, ez? Orduan, telelanean da biltza gehienak edo nola? Ia da mila guztiak telelanean da biltza, adirez musika eskolako klaseak, ba, ematen dira horre, ba, audioen bidez edo bideoen bidez, baita aurreskolako iragasleek, ba, prestatu dituzten baita dariarik eta, ba, bulnugura pasatzeko, ba, aurreko eta bar, eta hori, bati bat. Eta herritarren artean nola somatzen duzu dagoela giroa? Lasai daude, ala kezkatuta, nekatuta, ja agian egoera honekin? Nik uste dut, agian lehenengo egunetan, bai bada zegoela ba hori, ba, hau ez, hau ez, enbere laiekin dorrelako sentitu da, baina ikusi dut, hainbeste kada eta jende hail, eta jende tapak desentei dara, ala dineko jende dira, eta jendea basa azkenean, uste dut, konturatu dela, deltu beha da, ari. Eta ze ondorio uste duzu izango duela konfinamendu honek, eta faia herriarengan eta bai herritarrengan? Ba, lehenengo ondorioa, uste dut, badela, ba, osasun publikoaren defentsa sutsua, azkenean, ikusi da, osasun publiko indartsu bat izatea, ba, badela ona gizartearen txat, eta, bestaletik, ekonomikoki, ez da, garela, eta odorioa eta nola da bingo diogu. Horre, ba, hemendik horre jendeak beste planteatuko duela. Orduan, nolabait prestatzen zaudete honek ekarriko dituen ondorio ekonomikoei aurre egiteko edo? Prestatzen bada dabiltza bai, baina azkenean ez dakigu nola izan baituko den, ez dakigu nola gelituko diren, ba, nola gelituko den udale ekonomia, eta ez da ezin duzu aurre ikusi ba zehatzen da nola dengo den, bai. Interventorea eta ekonomia horretan.
Eta ze aholku edo gomendio emango zenizkieke herritarrei momentu hontan? Ba, kaso egiteko, etxean bere ditzeko, saiatzea zela egurtatun edo urriak aurrera eramaten eta hori da. Eta mezuren bat, bidali nahiko zenuke? ba, batez ere, etxean gelditzea, arduratsu jokatzea, eta hori, eta ondo guztiekiko elkartasuna ba, izatea. Eta nolabait, denbora hontan somatu duzu agian herritarren arteko harremanak aldatu izan direla? Aipatu duzuna ez, elkartasuna edo elkarren artean gehiago harremantzea modu desberdin batez bada ere? Bai, elkartasun horrek ekarri duela ba, bizilagunekiko ba, zentzutasun bat edo beste erlazio estu bat, ez? Lehen, uste dut, joaten nire guztia gure gogara, eta orain, ba, bendizioan gundu guztiekin elkarrizketa egin ditugu, Kentu duzu, behin konfinamendu hau bukatuta, harreman horiek mantenduko direla? Ni uste dut, bai, azkenean, uste dut, duatu gala garela, ba, lehen gendu neukan bizitza, agian ez zen benetako bizitza eta lehen dikua, orain ematen dugu garrantzi gehiago ba, erlazioi edo erlazionateko kuestio modu batzu egin. Beraz, honek ere balio izan du ez, nolabait hausnarketa bat egiteko eta agian zerbait positiboa ere atera daiteke guzti honetatik. Bai, azkenean, krisi guztietatik gauza onak atera behar ditugu eta ni uste dut krisi honetatik ba, gauza positibo edo gana izan dela hori, ez? Elkartasuna eta bizitzeko beste modu bat dagoela ikustea. Ba, mila esker, Xavier kontatzeagatik nolakoa den egoera eta faian, nola bizi duzuen, eta espero dugu laister pasatzea guzti hau, eta horrengo elkarrizketa ea zuzenean den. Bale, ba, mi esker zuei guztiak, bale? Ongi izan. Berdin, agur. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnaz sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 9 4 2 9 0 2 9 0 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Berria aretoan egunero euskal sortzailei eskaintzen diete tartea. Bi saio egiten dituzte egunean, lehenengoa goizeko 10:00 eta bigarrena arratsaldeko 6:00. Horretaz gain, etxetik etxera bertso saioak antolatu dituzte konfinamenduak iraun bitartean. Aste honetako saioa gaur izanen da arratsaldeko 6:30. Eta horretaz gain, igandean eguerdiko 3:00 bertso bazkaria antolatu dute. Eta orain, saioarekin bukatzeko bideoklip batekin utziko zaituztegu. Mila esker, hor egoteagatik, tabiak arte. Zuki de guztiak, betiko aztu ardiak, erantzuki zuen.
duzu molotova bueltatzen du eta ikusi arte, ikusi arte.